Argiaren podcastak. Zetxerri hor dago gaina batza, eh? Bai, hemen buelta, pues, batza eta zazti, eh? Ah, bertan biltzen bai, zara eta bai, bai, eza, kilometro zero, dena, bai, dena bai. Bertati, berta. Atolarek eta hemen dazkek? Atolarek hemen zekeu, upategi txiki bat, upategi daitza balin badago, eh? Baina bai. Zekau, goiko pizuntzeka atolarea, eta matxaka, eta zumu, eta ja, bera jaiztei kupeleta. Ah, eta bera nintzitu ja beste bai. Produktu zik. Eta bera nintzitu ja beste produktu zik. Konbutxak eta historik guztik. Konbutxak era. Baina ikusiko jo. Ikusiko jo. Bai. Ez. Eletxen. Eletxe, bai. Oz, Charlie, zesatek, baina guiko izazemen probatzeko. Zehoze bat zeo, bai. Eango ju? Zehoze? Bai. Venga, honei atakatuko zeo. Jai alai, eh? Alai, alai. Jai jo, espatzeko. Mora eta ukatu behi, eh? Ez. Honei alkoholik atzekek. Lasai. Ara ez dirutzen. Bai, jain horri xa. Bai, bai, jo. Bai. Baina, beda joti bera. Epa, epa. Ez, eda dirizin. Itxaso amatik, eh? Bai, indagazekek bai. Baer, gorrioa ikartzak? Bai, hau. Nola katalogatzei jolako duzak? Nik daket, nik zega jarrita, sagar ardoa bazpare. Ah, ja, ardo bat. Desberdintzeko. Gorrioa, eh? Bai, azkenen... Ardo horri gaten takera, ez edo, ez? Adi, kemate jo kolorea. Txin-txin. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Kaixo denoi, hemen gaituzue, Egon harriaren hirugarren denboraldiari hasiera emateko prest. Aurten ere ni kalean ibiliko naiz, baserritar eta ekoizleen esperientziak bertate bizitzen, eta helik argiako platotik grabatuko dizkigu elkarrizketak. Aurten bi astez behin izango dira saioak, argia.eus eta bizibaratzea.eus webunetan. Eta bueno, denboraldiari hasiera indartsu bat emateko, gaurko honetan oso proiektu berezia daukagu. Hemen gaude, Bedaion, nola ez, eta gaurko honetan Charlie Gesteira da, gonbidatua. Charlie duela 30 urte inguru hasi zen sagardo gintzako munduan, hortik garagardo gintzara pasa zen, eta azken urteak alkoholik gabeko edarietan dabil. Zer ekarri duzu ba, gaurko honetan, Charlie? Bueno, ba, egunon, hemen ikuste zuena ez, hor die azkeneko koizpenak, eta justo alderdi hortako die alkoholik gabekok. Tarten, ba, jai alai, eta hobena probatzea, jakiteko zer da. Zer da jai alai, oi? Kolore, morea, pan... Bai, hau da, kefir rura da. Ez dake alkoholik, probiotiko dexente, probiotiko asko dazke, eta geho, aparte dake gure txeko sagarran zumue, zaimine edo jengibrea, eta petalo batzuki inindako infusio bat. Ez da, dugu. Ho, bena, hoxe. Habe, zer ditzen. Nola dastatzea edari hau edo? Ba, bakoitze bere erara. Usaitu, ez jakitu nada, ez jakitu usaindu edo. Usaitu eta... Bai, ardo bat izango baditzek ere zela. Edari berezia. Badauke aroma bat ola lore... Bai, jengibren freskotasune bai. Eta gero gasak bere grazia ematen dio. Gasa era naturalean sortzen da botien barrun. Hartzidura botia mukatzeu lako. Hartzidura, fermentazioa, nundi atorkizu bat zaletasun hau? Bueno, lehen esan deuna, eh? Sagardotik garagardora, garagardotik alkoholik gabeko edarieta. Ezken denik uste prozesua izan dela, ez? Naturalki gertatu dana. Eta zure hasierak sagardotik datoz, ezta? Bai, bai. Izan ere, bueno, baserrien beti sagardain da, ez? Beti da nik sagardain da. Ni gaitxegin jarrebakin ikasi nuen sagardaiten, Eugenio Zabalakin. Eta berak zuen pasioa transmititu zian. Eta, bueno, pixkanaka sartu nintzen gehiago, sagardo mundun. Batzuk edaren aurra joten dienen, beste batzuk ja relebo eman behar dugu. Eta sagardotik, geho, garagardo mundua pasan nintzen hor moda bezalako bat egontzan, jendea garagardoa iten hasi zena etxen, eta, bueno, bagude hasi ginen. Eta geho horre nintzen bi planetan arteko talka bat, ez? Sagardoa eta garagardoa, eta hasi ginen teknikak uztartzen. Bo, sagardoi lupuloa gaitu, olegami desberdinek. Proba egiten, ezkenen kale edo bale. Batzuk
arraskati bera eta bastu batzu barrura. Zure webunean ikusi dugu, ez gara planeta honetakoak, zibier planetakoa era, urtik etorriko uztartze lan hori edo? Bai, azkenen eman nahi genion zentzu boroilo bat eta, bueno, ez, gude neko satelitea. Eta, bai. Bueno, espazio asuntoi gustatzen daigu. Eta, bueno, zider nauta horti dator, ez? Ba, galaxiak esploratzeko... Bai zider, sagarroti datorrela, eta beste histori batzuk inbukatu dugula, baina, bueno. Eta beste histori eta murgilduz, hori ikusi dugu bai, tarteen, bueno, edari motasko, porruare bai ikusi dugu. Bai. Porrua nahi zer den edo, bai. Azalduko zenigu? Porruna azkenen, etorri ziren Javi Rivero eta Gorka Rico, ama jatetxeko, behin gula iuntze baten. Ingenun afarimoko bat, eta komentatu zitean, ez, jode, porrukin, ez dakit, zaizu korritu zehozeitea, eta egia esan, ez nun pentsatu dein, behin hola porrukin zehozeitea. Eta sin nintzen pixkat behi da, saren daula, porrun hartzidurak, eta ikusi nun hor dago kimchi dala aza fermentatua, edo bueno, aza hartzitua, eta porrukin antzeko zehozeitezala, zena, bueno, proben godeu. Eta, bueno, proben genuen, eta nahiko edari bitxie gehiatu da. Baidake aroma sakona, porru salda potentea bezala, baina gero hauan lehorra eta bai. Jo, berezia, berezia. Bai. Egia izenak ebai pixkat berezi jatzen duzula, porrua nahi zoik, deiadar, maite haut, izen horiek ebai nundi datozen, azalduko zen jo? Botila bai. Batzuk egin bako zian, ez, horiek izen horiek pentsatzeko. Bueno, ez dakit ogeragin asko dakean, eh? Baina bai, jai alai azkenen, gero dena dihoa batea, ez, irudie, izena, eta, bueno, jasartu genuen hemen zesta puntalari bat, eta kolorea de alai eda, eta, bueno, jai alai, eta bai jai inglese didatxita, iz jokoi, ez, inglesa, euskera. Bai, porrua nahi zoilik, hau, honek telia dake, bai, hemen gaztelera, inglesa, euskera, nazkenen hori da, ez, porrua nahi zoilik. Eta, bueno, ba, urtxe, porrua, porru sorta batekin, da, bai. Deia dar, kasu honetan, erabile genuen, hau da, konbutxa bat, baino berezi da, ze ez daketeik. Dauin da, sagarrondon ostokin. Sagarran ostoa, bai. Lehortuta, edo? Bai, ingenuen lehortu eta gero infusio bat, eta infusioa hartzitu. Claro, da urtebeteko prozesu bat da, eh? Ez da hartzitzen hola taula. Inbar dezu, legami bat oitu, sagarrostok tazken nutriente eta, bueno, pixkanak aitean prozesu bat da. Eta, bueno, pues, adarretatik nola biltzeiten osto, pues, deia dar. Olako izkokok maite haut, hau, konbutxa bat, etxeko sagarrakin, oso goxoa. Eta eutxi honei, pues, hau, ez hautze zuezuek, balerdi peko ez dikin, honei, eutxi honei. Eta azkenekoa, ja, idea bukatzen, frantsesa sartu dugu pixkat, ez, bele beltz. Hau da, kafe konbutxa bat, Zabala kafea, Tolosako tostadoren tostatze be, Etiopiako kafe bat, eta, bueno, sartu benola, bele beltz, pixkat dilunegoa da, eta bai, pixkat izenakin da irudikin jokatze dut baita, ez? Irutzegu... Ba, burui, ez dela bai. Eskulana soilik, ez? Yes. Burukin dela naskin dut. Sormen lanketa bada, bariketa bada, bar, bai. Anda, anda. Bai. Eta porruan aipatu dezunen, kasu honetan, zure baratzetik hartze dituzu edo bai, ekoizpenan nundi dator? Bai, gure baratzen lan dutuka porru da, hemen dakeu, etxetik hartu dakeu, zail txiki bat. Eta, ba, kasi euneko oita bosta porrui dedikatuta, zehazkenen konsumo desinte dakeu porruna. Bai honeako eta bai etxeako, eh? Batza bitako erabiltze dugu. Eta edari ez alkoholi gaueko hauetan, bueno, oinarri bezala ura da. Bai. Garrantzi gehiena dukena edo. Bai. Baina hor ikusi dugu pixkat saltxeatzen ibili banen, baixe, hartzitzeko momentun, urak ez duela kloroi behar, ez dela bere hartzi urak, hilite ditula pixkat prozesu dira azalduko da zenigo. Bai, bedaioko ude da mendiko ude, ur naturala, ez dago kloratuta. Eta guk probak hemen iten hasi ginen, eta emaitzak osonak atazien. Ude karetxue da, eta bueno, azkenen eskobik edo legamik eta bakteriok ur gogorretan hobetu itegoe lana. Eta, claro, prozesu aldetik kloroa ez da behar. Baina bai daula legislazio bat, esate dizuna, ez zuk edari hau iteko, erabili behar duzu ur tratatua. Eta gu esaten, jo, zein behar diegu. Bara, posible. Mendiko udei, kloroa jarri eta gero kloroa kendu. Eta, bueno, azken erabaki genuen, bedaio ustea ensaiotako gunea bezala, eta ekoizpena gero salmentara dijoana, Zaldibiko goizan ez zentroan ite dugu. Hango bazkidegea,
hango ude oso antzekoa da, ze adalartik dator baita, osin beltz putzutik, kloratuta dago, eta egite duena da, ontzitan jarri ude, kloro evaporatzeko. Eta, bueno, momentuz gure prozesue hola da. Piskat, prozesuen gehiago murgilduz, ezkenean hartzitze prozesuak, eh? Artzitzeak edo zeri deitzen zaio, mi ezakina izanik? Bai, artzitzea azkenen da elikagaiak mantentzeko modu bat. Ez da gauz berri bat, guen igual emateu ez, konbutxa eta milaka urte dazkea. Eta artzitzeak mota desberdinetako artzitzea dara. Frutan kason edarik lortzeiteu artzituta eta denbora mantentzea. Esnen kason gaztak, arain kason, urdai azpikoke, badue parte bat artzitzen dana. Azkenen da elikagaia mantentzeko modu bat. Usta normalen beti bat atortzea, eta hori gordetzeko modu bat da hartzitzea. Elikagai guztiak hartzitzeko aukera edo? Bai, bueno, ez dakit, behar ez nahi ez dara aditua, baina aritua gehiago. Baina bai, frutak hartzitzen die, berdureke bai, haragike bai. Azkenen gure tripake berdina berdintxoa edo. Eta gaina hartzitze horik, onura asko emateizkio aparatu digestio. Eta, bueno, esan dugu, edari alkoholik gabekotan nahizia lazkeneko urteagoetan, sagardo bintzatik hasi, gero ze gara garrota, eta guain, edari alkoholik gabetan. Edari alkoholik gabeak, konbutxak, konbutxa beak zer da edo zer esan nahi du? Konbutxa azkenen da te hartzitu bat. Iten dena da te infusio bat, eta geho infusioin batzu gozatu, azukre bat sartu behar diozu, fruktosa, glukosa, estia, o dena dalakoa ez. Eta gero, infusio gozatu horri gehitu behar dizkiozu legamik eta bakteriak. Legamik iten duena da azukre hori jan eta alkohola sortu. Eta gero bakteriak iten duen alkohol hori jan eta azido azetiko sortu. Horri datik ez dake alkohola. Prozeson, zati baten bai dake alkohola, baina gero bukaeran berriz alkoholoi desagertu itea. Bizi da honedari bat esango nuke. Bai, eta bizi, eta botila askotan ikustea, transparentetan, ama bat sortzen astea. Batzuk eskobi inglesezko hitza erabiltzeu, eskobi dala simbiotik kulture of bakterian, yes. Esan nahi duena da, legami eta bakterioen kultibo simbiotiko bat. Hoien prozesu nahi patu duzu, hartzidurak, ditu duzu bisa konbutxa, eskobia. Eskobia zer dan edo azalduko bazen igu? Bai, pasea zu, hoxe behar. Hoxe. Azkenen, Lekiko izoto? Bale, oso ondo. Eskobie da... Eskobie da legami eta bakteria simbiosi bat, ez? Elkarrekin bizile, bata besten beharra dakea. Eta honek iteuna da hartzidura albidetu. Zuk honi gehitze jozu te bat, azukredun te bat, porzentai baten, eta honek arrankea edo starter bat da, ez? Eta sortze da konbutxa bat lortuko benuke. Eta, bueno, azkenen... Bizidun hori? Onditzen jungo daz? Bai, hori da. Honek hartzeu azkenen daun ontzin diametro hartzeu. Bai, azkenen. Kapak sortzen juteie, ontzia ondigo jartze balin bazu, azten judea. Bai. Eta die legamik eta bakteriak. Eta azpikoa da infusio bat. Eta, ama desberdinak erabiliko dituzu, edari desberdinak. Bai, segun ze konbutxa mota o kefirrur mota ibili bazun, ba ez. Ama desberdine da bai. Eskerrik asko txartek. Ez da, zer. Eta teakekin sortutako konbutxoiek, Euskal Herrin ohitura oso gutxi da alkoholik gabe jateko, ez dakit. Zuk ze esperientzia duzun, jendeak alkoholik gabe kontsumitzeu? Ba da, o tendentzi bat, gero eta alkohol gutxi batekoa. Batetik kotxe asuntoa, o dana dalakoa, ez? Eta bestetik baitare, jatetxe batea jute zenen, ez? Eta ja balin bada dastatu, gozatu nahi zula esperientzioi. Azkotan, alkoholakin, alkohol asko batean balin bazu, igual pertsezio desberdin ide. Azkenen, alkoholik gabeko darikin nik ustet beste detaile batzutan fijatzen zula. Bueno, esan diazu, sagardokin hasi eta bideoi dena iten juntela naturalki prozesu bat izan dela. Baina, alkoholik gabeko azkeneko bide hau, nondik hasi zinen ondolatan? Bai, etxen hasi ginen konbutxa aten. Eta, bueno, laugea, eta, hoxe, volumen desente hartu zuen. Beti gueltak, enkarguta, konbutxa bie, bat eta beste, eta erabaki genuen guk ekoiztea. Da, hola, hasi ginen, ez genuen asmoik ez dara
saltzeko eta ezerre. Baina, bueno, hasi ginen etxeako ekoizten, eta batzu probatu zuten, da, jode, ba, una da, eta hondekin zein behar zu, eta ez da etxeako, eta pixkanaga, ba, eskutatik guntzaigu. Eskutatik handa, proiektu da sortazkan. Bai, bai, da perfil bat gastronomikoa, ez da, konbutxa dendatan daren, konbutxa oikok, bai. Bai, azkenen bire prozesu luzegoa, eta... Bai, bai, eta gehiago daren fokaduta publiko zehaz bateako, ez? Ean errixadie, gozok, ok, beste perfil balakea. Bueno, eta alkoholik gabekok ekoizten segitzen zuen indikan edo... Bai, Sagardoa ite dugu etxen, hori oitura bada. Baina hasi ginen garagardoa eta urten enlatatu dugu sagardo bat. Dake jengibrea, lima eta abia. Oiko sagardo gintzatik, pixka bai, atera eta pixka desberdina, azkenen sagardo naturala bastar guztietan dago. Eta nik ikusten nuen ez, gabezi hori ez, sagardo desberdin bat, ze, bueno, takit, eta kapritxoaneke, eta aurtena bat edo. Hola, nobeda ere bezala. Diseño ere bai, oso politia, beste bai. Pixka, en la linea. La linea. Eta hortik garatago, garagardoak eta sagardo bai. Gintzan. Bai, azkenen, garagardok eta konbutxak eta kefirrude die pixka pentsatuta salmentarako. Eta gero dakeu beste alderdi bat, gudetzi duena jolaserako ez, egon lagun artean eateko. Hain diteu, su sagardo botil batzuk. Umami. Bai, umami. Zedake zapore bat oso... Bueno, zapore asko dazke, eta ez dakik nola kalifikatu. Da, su sagarra zere ditzei edo? Azkenen da prozesu, Iguite deu, sagartzuku etxekoa irakin, udeken du eta zukre konzentratu. Hortu, natazia sagardo bat, hone dazke, 13,2 gradu. Bai. Postrekin eateko pentsatuta dago, la sagardo gozo bat. Bai. Txakolinein izan du deu, gure normalen sagarra bi urtez behin izaten da. Orduan, goen dala bi urte bate sagarrik ez zeon eta matxa konsegitu genuen. Eta, bueno, jake tolarea eta dazken, nien genuen txakoli bat. Baina baita txakoli desberdin bat. Gukare oituta txakoli transparente hori betiko, bueno, betikoa. Goen saltzeana, hau da hori goa, hori eta parduna. Hai, metodo ancestral, beste prozesu bat egin inda da bai. Eta ikustiteu gorri bat bat daulak etxalen gorri. Bai, hori da, haren, esan dezagun, haren ama, bueno, aurreneko probak ingenitu eta botietan sartu benitu. Bai. Bueno, beraz hemen bada aukera, bai garagardotan, bai komutxetan, bai sagardotan. Alkoholekin, gabe, bai, zapore desberdine, bai. Bueno, bentsule, bakizo, aukera bat daula, alkoholik gabeko edariak eateko. Eta, bueno, Charlie, urrengo bisitarian zato pariga deskatzei hau. Bai. Ez dakit, ba, haukezun oparik eo. Ba, bia, justo, jake bedaio... Ezagun haite zai, gaina. Bedaio baino torri zaten, ba, bedaioko osaiekin indako edari bat. Konbutxa bada, jun konbutxa daite zaioz, azukren partez, ez dia eramateu. Gaina kasuntan, ez di kalitatezko ez di bat, balerdipeko lagunak indakoa. Eharki, ba, zure behimenak ingorteko denik hau. Bai. Eta emango jot, emintziko du. Vale. Eta, bueno, ba, beste gabe, eskerrik asko Charlie. Zuei. Zuei entzule, ba, esan bezala xe, bi astez behin egiko duzue, bizibaratzea.eus eta argia.eusen ikusteko aukera. Eta, hoxe ba, urren arte.